agortu batze zen, estat, laz eta uso sindikatuek deituta. Langileen ordezkariek hainbat aldarrikapen jarri dituzte mai gainean, lanitzarmenaren negoziazioa berriz abiarazteari begira. Eventualitatea, egun arrosak, ordu estrak, lan funtzioen bat bateko aldaketak eta beste hainbat gai negoziatu nahi dituzte zuzendaritzarekin. Egun gaude txarmena negoziatzen zuzendaritzarekin, eta aurreko egunetan sinatu ziren puntu batzuk akordio baten barruan, eta gehiengoak sinatu zuen elak Comisiones Obreras eta Independientekoek, eta egun batzuk ta gero egin zen asamblada bat, eta hurrengo egunean ba egin zen bozketa, eta bozketa horretan ba gehiengoak langileon gehiengoa ba adierazi zuen ez zuela onartzen aurre akordio hori. Orduan hortan ba adierazten genuen ba jarraitu behar genuela negoziatzen haiekin, nahi genituen traba eta geratzen ziren puntu garrantzitsu hori guztiak ba negoziatzen jarraitzeko. Gaur 13a da planteatu dugun lehenengo greba edo paroa 24 ordukoa, eta bueno, ja astelenean jesarriko gara hiru sindikatuok, eta balorazioa egingo dugu gaurko egunari buruz, eta printzipioz bebai daude eskatuta beste bi egun paroak egiteko. Hauek direla 20an eta 23an. Jakin berda 23an bukatzen dela zuzendaritzak emandako epea aurreko akordioa onartzeko. Orduan ba pausoz pauso joan behar gara, eta egoera zaila da. Eman behar diren pausu guztiak zailak izan daitezke, pentsatu behar dira ondo, balorazioa egin behar da momentu bakoitzean, eta bai itxaron zuzendaritzak fitxa mugitzen duen, eta beste sindikatuek fitxa mugitzen duten. Ze sinatu dute horrekordio bat, langileok esan dugu ezetz bozketa batean, baina orain ez da ezer gertatu. Ezetz esan badugu, zergatik ez dute negoziatzen jarraitu nahi. Pentsatzen dugu gaur egun Tubacex eta Zeralaba taldea handia dela, multinazionala dela, eta ekonomistek esaten diguten moduan irtenbidea dauka. Hau da, dirua ematen ari da, diru asko ematen ari da, beste lantegiak erosten ari dira beste herrialdetan, beste produktuak egiteko. Eta gainera jakin behar da, aurreko egunetan agertu dela medioetan petrolearen egoera oso ona dela. 2014-tik presiorik onenetan dabilela. Duan, gut badakigu irteera daukala enpresak, taldeak, eta aberastasuna banatxean nahiko genuke eta banatu nahiko genuke.